Marichu norasoas eder galantori iturrira Bartolo Esan zidazun nekazaritzan, etzen duela etxiko. Denda koxkor bat ipini eta ondo ginala biziko. Udaberri kolore ederrak erortzen dira negura, beti gustora biziko danik ez da jaioko mundura. Altzazu zuri, altzazu maite, holan ibili barik ezkondu zaite, enua ezkontzen, pare bat urtien, hausita beste gona bat apurdu artien. Hamaika andre gaztek etxian badute, giltzagabe pardela, salgai eta merke, baldin eroztunikan, baldin baluteke, ezkerrik askorekin salduko luteke. Landara la laran la laran la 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 ha landara la laran la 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 ha landara la